Kaixo Gremlins, gaurko bideoan Erromatar Inperioa erori ondoren sortu ziren Germaniar erresumei buruz hitz egingo dugu. Zeintzuk izan ziren erresuma horiek eta non sortu zuten? Gaurko bideoan galdera guzti hauek erantzungo ditugu. Lehenik eta behin gogoratu behar duzu Mendebaldeko Erromatar Inperioa 476. urtean erori zela. Eta hortik aurrera Erdi Aroa hasten dela. Erortzearen arrazoiak ezberdinak izango dira, ekonomikoak eta politikoak bereziki. Beste bideo batean hitz egingo dugu horri buruz. Gaur erortzearen ostean gertatutakoari buruz hitz egingo dugu. Konkretuki 5. mendearen hasieran hunoek Asiatik iritsitako herri bat Europako ekialdeko lurraldeak inbaditu eta suntsitu zituzten. Euren buruzagia Atila zuen izena. Hunoengandik ihesi Germaniar herriek sartu ziren Mendebaldeko Erromatar Inperioan. Beraz, lurraldea konkistatu eta menderatu zuten. Egoera hau konkretuki 4. mendearen bukaeran hasi zen. Beraz, 5. mendean gertatutakoa 476. urtea esen urte batetik bestera sortu. Godoek adibidez, 476. urtean topo egin zuten Inperio Erromatarrekin ekialdeko gudu batean. 2 urte geroxeago, adibidez, Adrianopolis guduan Erromatar eserzitua galdu zuen. Eta Balkanetako probintzia guztiak Germaniar tribuen erasoaldien arriskupean geratu ziren. Urte batzuk geroxeago egia da Erromatar Inperioa Balkanak partzialki berreskuratu zituela. Baina naiz eta hori lortu, Germaniar tribu batzuk, godoak konkretuki, inperioaren barnean finkatuak zeuden. 5. mendearen amaieraz geroztik, hainbat Germaniar erresuma osatu ziren. Alde batetik, ostrogodoek Italia eta Dalmazia okupatu zituzten. Bestetik, bisigodoek lehenik Galiako hegoaldean eta gero Hispanian barrena hedatu ziren. Hirugarrenik, frankoek Galian ezarri ondoren beste erresuma batzuetara hedatu ziren. Angloak eta sajoiak Britainian zehar hedatu ziren. Burgundiarrak adibidez Galiako ekialdean ere bai kokatu ziren. Alamanak adibidez ere bai gaurko Alsazian kokatu ziren. Baina nolakoak ziren Germaniar herriak, nola antolatzen ziren? Erromatarekin konparatuta Germaniar herrien ohiturak eta bizimoldeak oso ezberdinak ziren. Ez zuten ez idazkerarik, ez legerik eta ez estatu egiturarik. Lurra landu eta haziendak hazten zituzten. Euren ekonomia guztiz nekazaritza zen. Familia klanetan antolatzen ziren eta haien buruzagiak baita militar buruzagiak ziren eta erregeak ere. Hasieran kargu hau hautapenezkoa izan zen, baina denbora pasata oinordetzako kargua bihurtu zen. Inperioaren lurrak okupatzerakoan Germaniar herriek euren botere militarra eta ohitura ezarri zituzten. Baina erromatar kulturaren zati bat ere bereganatu zuten. Adibidez, erregeek aholkulari erromatarrak hartu zituzten, inperioko moneta jarraitu zuten erabiltzen eta ugazaba aberatzen pribilegioak errespetatu zituzten. Gainera, latina hizkuntza ofiziala izaten jarraitu zen, eta denborarekin kristautasuna erlijio ofiziala bezala ezarri zuten. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik, eta gustatu baldin bazaizu badakizu, sakatu like eta suskribitu. Agur!